postaz kargatzen du furgoia. Txoriak kantari eguna argitzea, Patriz zoriontsu sentitzen da oso, goizalde eguzkitzua da. Ezaguna da furgoi gorria, behar badaino ez ezakiten atea jo. Lezaketa edo gutunak utziz, kalean barrena atripostaria doa, furgoia gidatzen postaz bete-bete, gutun guztiak banatzera. Jendeak aletzu agur egiten dio, zer moduz gabiltza, kaixo Patri egunon, gutunik ekarri aldidazu. Ezaguna da furgoi gorria, behar badaino ez ezakiten atea jo. Lezaketa edo gutunak utziz, Patri postariak katu pintxoarekin, goizero goizetik argitzen duenean, postaz kargatzen du furgoia.